Arratsaldeon berriz ere Euskal Telebistaren ikus-entzule zareten guztioi, Bermeon gara, hemen duzue, herriko aldezarra, eleitza eta ikuspegi nagusi bat gure helikopterotik hartuta, eta herrian badago festarako giroa eta ospakizun galanta egin zuten, aurreko asteburuan Donostiako bandera irabazi eta gero herriko traineruak eta orain jakina liga nahi dute. Baina hori erabaki aurretik playoffaren bigarren atala dator eta lehenengoz gizonezkoen lehen jardunaldia izango dugu eta jakina gero beste bitxan da Bermeoko banderaren lehia hori argitzeko. Eta sosketak horrela erabakita lehenengoz Pedreña izango dugu lanean eta gero minutu bateko tartean Meira, Lekitxarra, Bueu eta San Pedro izango ditugu lanean. Eta denbora dunez, dida batean lankideo behar bada, aurkezpenak egiteko hauxe da garai egokia. Azteko Pedreña, esan dezagun Pedreñari buruz, Joseba Fernandez dutela arraunlari oraindik eta prestatzaile, eta zailtasun handiekin osatutako kuadrilla, ordezkapenak eta lesioak salbatzeko zailtasun handiak izan ditu Pasaitarrak, eta hauentzat liga maieran txartela lortzea eta playofferako sailkatzea garaipen handi bat izan da. Hori da, nabarmen behetik gora egin duen taldea, udaran zehar eta negutik udarara ere bai. Joseba Fernandezek aste honetan bertan esan dugu albistegietan, hainbat entrenamentu egin dituztela, aurten 11 arraunlariekin. Kontua da bintzat, KAE bat liga hori oso ongi bukatu zuela, eta hortxe dela, aukera guztiekin, urrengo urtean, Pedreña, historiko bat, horreko mendean, eta baita liga zorreran, eta gontzen talde bat, horregoteko. Pedreña orantxe estropada eremura itzultzen ari da, lehen jardun dira, Pedreñera ontziarekin, esan dezagun gainera, hauek erabiltzen duten traineru hau, ez dela Milibiaren ontziolan eginikoa, baizik eta han herriko talde batek eginikoa dela. Eta ibilbide luzeko arraunlari asko daude hor, Labra da, Carriles, Carlos García bera, eta Gago bera. Bueno, eta esan bezala hor tartean, Joseba Fernandez, demoraldi honetan, esan bezala, merito handiko lana egin duen prestatzailea, kuadrilla mugatu honekin oraino iritsi alizate. Bai, Ermelo bera ere, Mikel, Galiziarra. Hor espaldan, eta, Josebak esan digunez, esperantzaz gainezka, oso, kuadrilla veteranoa bai, baina lehiakorra, goi-mailako eliteko arrauna ezagutzen duena, eta alde horretatik, segurazki play-off kanporak eta honetan dauden 5 ontzien artean, eskarmentu gehien duen arraunlari taldea. Hor Joseba bera, maztatozta baborrean. Bai, orantxe ari da estropada eremuan azaltzen baitare, ebentxe da aterka ontzia, Meira herrikoa da, eta San Bertolameu, arraun elkartearen izena. Prestatzailea Dani Perez da, patroia Martin Leboran, eta hemen ibilbide luzeko arraunlari batzuk badira, adibidez Ababorren David Costa, eta Istriborren Boubeta eta Luz Quinoz. Hori da, horrekalaria berea ere bai, Marco Antonio Castelao, Dani Perez, prestatzaile, lehiaketa, playoffak oso ongi, ezagutzen dituen entrenatzailea, oso estimatua, playoffak ere ezagutzen dituzte, eta, nik uste dut, hautagai sendo badet. Hemen Lekitxarra Osertzaldai, Istriborreko hankekoa eta entrenatzailea, egun garrantzitsua heldu da, eta ara eta guztiz ere, bi gazte sartu ditu, Ababorren Aritz Murphy, eta Istriborren Aimar Zatika 3. tostan bia. Hori da, nahikoa denbora izan du, nahikoa beta izan du Osertzaldaik, azkeneko Eskola Ligako estropadatik hau prestatzeko, iruditzen zait denontzat favoritoetako bat bera dela, beste Donostiako zelkapen estropadan ikusitagoatik, koska handia dago Eskola Liga eta gainerako ligen artean, baina hori Mikel konfirmatu eta erakutsi egin behar da. Ea zer erakusten Lekitxarra.
Bueno, eta Lekitxarraren ostean Galiziako beste ordezkari izango da lanean, Galiziako txapeldun ordea, hor da, Marusia ontziarekin arituko dira, Jose Ferralda prestatzailea, Galizian ospea handikoa, ibibide luzekoa, eta begira Baboren David Alfaia, Bermeoko ontzian Bou Bizkaian arraunlari izandako arraunlari titularra, eta bi bandetatik oso ongi moldatzen den gizona gainera. Baina badago esperientzia kuadrilla horretan. Hori da, horrengetik ikusiko dugu, beste Esteban Paz, Alexandro Rodríguez, Kaikun eritutako estriborra. Bueno, bueuen inguruan, esango dugu, Mikel, ligan zehar, ustalian hobeto bilizela, abuztuan baino, baina hor estropada batean Cesantezen akats nabarmenat egin zuela, eta esango nuke, horregatik ligarik ez duela irabazi, benetan behetikora, etorri den taldea azkeneko urte hauetan. Bueno, eta lanari ekiten azkenengoa, referentzi guztien jabe, San Pedro historikoa izango da, Asier Karballe da, prestatzaile eta arraunlari ere bai, Ababorretik 5. tostan, patroilanetan Ander Iriarte, eta kantauriar bat ere bai barruan, Gabriel Bedia. Hori da, Pedreñan aritutako mutila urte luzetan, San Pedro azkena Eusko Label ligan aritu zenean, anibilitako arraunlariak ere bai, Mikel Txintxurreta hanketik, estribor hanketik Josu Beriztain, Gorka Olasagazti, adakigu, istripularria izan, eta berriro ere bere onera zorionez etorritakoa. Ea, San Pedro beste historiko batek, Mikel, aukera dukore igotzeko zer erakusten digun. Bueno, hor da Pedreña, Balka txikiarekin, Estribor, pacharra la banda. Vale, suave. Kevin Ruiz, Atroi. Bai. Arazo fisikoak izan zituen, demoraldi erdian, eta larri biliziren, baina aurrera jarraitzeko moduan izan da gizona. Ea ba, zirte ozarte egiteko garaia heldu da, gizonezkoen igoera fase honetako lehen jardunaldia, astear baita. Aizea, 20 kilometro orduko aizea ufadak, Toca 3 de proa. Claro. 5. Mira, patroia. Vale. Txikota tenso egoten. Vale. Semaforoak einukari. 10 segunduko kontuare hasia da, gorria. Bai! Hasi da jaun Andreok igoera fasea. Lanean. Pedreñera trainerua. 4, 5, 6, 7 y 1. Gaur arraunketa iruditzen zait beste egun batzutan, baina lehenago zabalduko dutela, Oso mugituak daudelako gakor kanpoan. Pero Josebak hori ere badu bere alde, ezta? Alde batetik ibili luzeko esperientzia hori, baina tartean hemen Bermeon bertako entrenatzaile lanetan egindako urte eder horiek, ezta? Hori da, mira, 40 palada. Bueno, irtera, ona iruditzen zait, Segidarekin ontzia. Bueno, jarraian hor da, prest, Galiziako txapelduna, Meirako San Bertolameu. Haize handia kontra, Semaforo aldatu da, eta abiatu dira Meirako gizona. Martin Leboran, patroilanetan. 48 paladan. Begira, zer egin dion hor, ontzi bat, gurutze gorriko ontzi aurretik jarri zaio. Baina zer egiten dute hori, baina pal liteke. Nora begirari dira. Baina pal liteke, aurretik gurutzatu zaio. Baina. Ne. Hau da marka. Hau da marka. Justo allá atrás. Va. Gibela, behar da. Uzkeria ematen du, baina horre ontzi baten gainean egon dena, badaki horrek zerren barazu ditan. Horrelako egun garrantzitsu batean, eta zenbat dagoen jokoan ikusita. Pierna, espalda. Ez sinistekoa. Bueno, hemen Lekitxarra. Semaforoa berdea. Eta abiatu da Lekitxarra. Zale asko etorri dira, nola espa. Lekiti aldetik Bermeora. Itzuntza ekarteko mutilak bultzatzera. Irtera oso ona iruditu zait, Luze eta bizi. Irtera oso ona Lekitxarrena, bai, begira. Segituan segun, bai. Prebisioa hori da, segundutxo bat Pedreñari eta San Bertolameuri.
Ritmoa, oraindik bizi hauek, 40 bat paladan. Naturari dagokionez ez dugu antzematen aldaketarik, haizea, bere horretan, arratsaldea urdinduta. Eta segurazko bera egingo du arratsaldeak aurrera eginala. Ez du ematen playoffa jokoan dela, aldaketa handiren bat izan daitekenik, ufadaren bat bai jakina. Orantxe momentuotan, Lekitxarra, San Bertolameuri segundo bat eta Pedreñari bi. Eta hemen Bueuko arraunlariak. Begira angelu horiek, zeinen ongi. Oraindik motz arraunean, kuadrilla indartsua dirudi, Ez, beso zuztarrei bakarrik erreparatuta. Zema kosta zaien, erraminta mugitzen. Berrogeita bat paladan. Jalizitik etorritako saleak ere indartsu, Lekitxarraren erreferentziak ona dira. Segundo bat Bueuri, San Bertolameuri bi, Pedreñari lau. Hasiera ona Lekitxarre. Eta irteeran San Pedro. 35 pala eskasen zikoan, Lekitxarra. Semafora gorri oraindik. Bai berdea. Balekoa garbi-garbia, San Pedro Tarrene irtera. Hora Libia historikoa. Ea bat, dana lanean. Irteran motzago, 53 paladan. Momentuz erreferentziak Lekitxarraren aldekoak dira. 20 segundu San Pedro lanean hasi denetik. Lekitxarrak San Pedrori, segundo bat, Bueuri bi, San Bertolameu eta Pedreñari iru. Espainiarekin, San Pedro Tarrak, 40 paladan. Aurrea zuri. Pedreña. Iru segundoko tartean ditugu, dendenak. Hauek ari dira hurbiltzen. Igor Melo Mikel, anetamena erutako eskarmentondiko arraunlaria. Kanpoko balizaren bila. Ziaboga zaila, olatuaren norabidearen gati. Oso zaila ere. Hemen Lekitxarra. Oraingo segundutxo pare bat Bueuri, San Bertolameu eta Pedreñari iru eta San Pedrori lau. Referentzia txarra. San Pedro baino askoz ez ere bizkorrago hasi dira Lekitxarra. Ananan, estutik, arazori gabe. 5 eta 27an gelditu dute kronometroari. Ziaboga azkarra iruditu zaite. Zabaletik, baina oso azkarra. 5 eta 27, lehen erreferentzia Pedreñarentzat. Argi, San Pedro, asko galtzen ari da. Segundu garrantzitsua galtzen hasiera horretan. Ea lana pixka bat egonkortzen denean. Zer gertatzen den Libia ontziarekin. Momentuz esan daiteke Lekitxarra aurrean dela, Bueu segundu bakar batera, bira San Bertolameu eta Pedreña eta San Pedro laura. Kareleko palka batekin, metakrilatozko palka ikusten dugu. Baborra muran, babor espaldan. Beirako San Bertolameu dugu. Gurutzatzen duenean, Bendik ez. Orain, 5 eta 27. Pedreñaren demorata. 5 eta 27, orain arte Ziaboga egin duten bi arraun elkartentza. Eta orain haizea alde dagoeneko haizearen alde lanean, Pedreña eta San Bertolameu. Erne Bueurekin, Bueu orain Lekitxarraren denbora markatzen ari da. Duzue, haizea eta itxasoaren eragina. Segui, equipo! Segui, Botilla! Hemen Lekitxarra. Jurgi, atento! Abisua Jurgi Orostizaren. Horretik izango dira, Horterik ez, Ziabogan, bai, 5 segundo. 5 eta 22. Bai. Oso referentzia ona. 5 eta 22.
Atera iru! Lekitxarra bueu baino segundu bat bizkorrago. Pintxipa kambiza! Irudipena daukat, Miguel, San Pedrorekin ari nez. Irteeran asko galdu dutela. Lehenbiziko Orain hobeto. Egon kortzen ari dela. Balatu, estribor! Luzetak ona! Aizeu faden kontuak ere izan daitezke, Maialen Amondarainek esan dio, Sarari oso txarra dagoela hor kanpoan eta begira. Txarra baino narratza hitza erabili du, eta horrelaxe dago ba. Oso desatsegin arraunerako. Hemen da Marusia, bueukoa. Bigoko itxasadarreko herria dugu, oso arrantzalea, arrantza portu handia duena. Arrain lonja, dotore asko ere. Bai. Tateka ligako estropada bat ere jokatu zenan bertan. Joan eginda, Pasa eginda. Pasa orain. 5:25. Bueuren kronoa, 5:25 da. Momentuz bigarrena Lekitxarraren atzetik. Lekitxarrak 5:22, Bueuk 5:25, 5:27rekin Pedreña eta San Bertolandeo. Segi luzetak ona! Ara ponentzia. Atera! Horrolatu hartu du, Lekitxarra orain tartea zabaltzen ari da, Batipat Meira eta Pedreñari, 8 eta 9 segundu. San Pedro 5 da, eta Bueu, orain arteko bigarren kronoa markatu duena Ziabogan 3. Begira, olatu motzak nola baliatzen dituen. Hemen dator Livia trainerua. Kanpoko balitzaren bila. Unai Martin dagoeneko prestatzen. Ez... Une txarrean eta pasatxo. 5:28. Orain arteko demorarik apalena. Ziaboga txarra da hori, zenuke txarra denentzat, olatuaren norabideagatik horixe gertatu dakioke trainerua. Olatua tokatu eta aurre ateratzi da. Beraz, Lekitxarrak denborarik onena lehenengo Ziabogan, 2 segundu gehiago Bueu, Laura, Pedreña eta San Bertolameu, San Pedro 5. Orain diferentzia gora doa, Lekitxarrak Bueuri 4, San Pedrori 7, San Bertolameuri 8 eta Pedreñari 10. Oso itxura ona hartu du bigarren luze honek Lekitxarrarentzat. Lekitioko kuadrilarentzat. Eta iruditan ikusi dugunean ere, olatu aprobetxatzen ikusi dugu. Pedreña badator, lan erditara. Hurbiltzen ari da. Ahora! Una! Ea ba. Sigue! 4, sigue, vamos, por favor! Nahikoa ez du sartu da, ara, patrulla! Arazoak izan ditu, Zuzendu azken Bai. 10 eta 26. Hori egin edo zerbait gertatu zaio patroiari. Nabarmen. 26. 3, 4, Tarte handia zabaltzen ari da Lekitxarra, Bueuri 5 segundu, San Pedrori 10, Meirari 10, Pedreñari 11. Eta Bueu ongi Mikel Loreñi, Bai. Ahí va! Rema! Da Joseba Fernández bera, zeitarra, Esa es! ababorretik kontrankea. Bat estropa da jokatu ditu. Hemen da, balitzetara hurbiltzen, bigarren Ziaboga egiteko, San Bertolameu. Gogoan du joan zen urtean, hasieran apalago ibili zirela eta ongi bukatu zutela indartsu. Dena beharko dute gaur, 10 eta 35. Segundutxo bat. Gutxiago Kantabriarrek baino. Lekitxarraren emetxe, balizaren gainean da dagoeneko. Lekitxarra estropada derra egiten ari da. Ea hemen Pedreñakoen gora bera. Aurrekalaria prestatu da. Erori eginda patroia karelaren gainera. Bai. Erori eginda. Eskerrak, askar zutitu eta hainbestean, moldatu dira. Hemen Lekitxarra. Olatuan nola datorren. Oso azkar. Bigarrenari 5. Oparean Eta aberia egin dute, bestei, Mikel. 12 segundu. Aberia egin dute hauek. Oso momentu honean Lekitxarra. Oraintxe. 10 eta 24.
Koska handia. Ikaragarria. Ikusi egiten da, barruan, olatu da bestera batea aprobetsatzen ari da. 10 segundu eder, Meirari, Pedreñari 12. Gogoratu ikusentzuleok betiko araudia jarraituz, gaurko sailkapenaren arabera puntuak jasoko dituztela, honenak 5, gero 4, 3, 2 eta 1. Baina, berdinketak apurtzeko biharko puntua banatu eta batuketa egin eta gero orduan. Garrantzitsua bihurtu daitezkela segundu hauek. Bueu ere oso azkar. Bueu ona egiten ari da, momentuz bigarren postuaren jabe litzateke. Hemen da Bueu. Jose Ferral dute prestatzaile. Aurrekalaria pronto dagoeneko. Trainerua. Berandu. 10 eta 30. Lekitzarrak baino 6 gehiago. Ateratzean gehiago izango dira. Txapela jartzen geratu dela ere ditu zaiz. Aurrekalaria. Bigarren postuan kokatuta. Eta ea San Pedro. Momentuz Lekitzarra baino 13 segundo gehiago erabiltzen ari da. Bigarrena Bueu izango litzateke. Urrengoa, 3. tokian San Bertolameu. Eta gero, nahiko parekatuta, San Pedro eta Pedreña, Pedreña eta San Pedro, lan erdita. Encima. Hemen San Pedro, gainean. Batu gainean dio Iriarte. Encima. Uy, vamos a entrar encima, Sal. ¡Ah! Dena beharko dute. Momentuz estropada erdi hau. Ez baita izan, espero zitekeen mailakoa. 5 segundo, Lekitzarra baino nekezago. Kaeligan txapeldun izan dela San Pedro, 152 punturekin. Pedreñak baino 8 gehiago, 3. arkote. Puntu bakar batez, playoffetik kanpo geratu zen arkote. Eta gero 4. urrutixeago San Juan. 10 eta 51 San Pedro tarrentzat. Beraz, estropada erdia jokatuta, oso errenta ipagarriak Lekitzarrak lortu dituen. 5 segundo Bueuri, 10 San Bertolameuri, Pedreñari 12 eta San Pedrori 16. Eta denen artean orain San Pedro bera dugu. 3. luzean krono apalena markatzen ari dena. Eta Bueu eta San Bertolameu, Mikel, beste egiko tarteak zabaltzen. San Pedroren arriskua da. Naiz eta bihar erlojupekoan egundoko lana egin, gaur hanka egiten espadu azken postu horretatik puntu bakararekin joango dela, eta itxura hau mantentzen badu Lekitio postekin. 66 mutilak! Sortziaik egala luza! Ramartxun! 34 palaterdian, begira. Zeinen arrauketa asentatua. Bukolatuari! Atake martxan! Atake martxan! Sei drogo! Tarteak egon kortu egin dira orain. Lekitzarrak Galiziako onenari Bueuri 6. Txapeldun ordea izan dako txapelketan. Gero San Bertolameu izango litzateke 3. 12. 4. Pedreña 15 eta San Pedro 17. 5. Lekitzarren ontzia oso gogortu ikusten zen. Oso nivelatu. Vamos, Adoia konde! Ahora! 3. lekurako, borrokatxoa, baina urruti baitaude 3, San Bertolameu, Pedreña eta San Pedro. Eta berdinketei begira, segundu gehiegi galduta. 6 eta 24 gelditu dute kronoa. Egin du Pedreñak bere azken ziabo. 2, 3, 4. Zeiniko gorra behar duen, gaineru horretan joatea, referentzia txarrak, nekea, itxaso ere zatxegin. Ona ez da, baina 3. postuaren bila zaiatu behar dira hauedanak. Kontuan hartuz Lekitzarren abantailak gora doala, Bueuri 8, eta Bueu gero Meirari 2 segundo. Behar bada Galiziarren artean egon daiteke burruka bigarren posturako. Bueu ari da orain, erortzen edo, guztiekin denbora galtzen. Ea ziagoa Meirak, oso estutik. 16 eta 19.
Baina, begira, Mikel, Bueu eta Meiraren artean horren, segundo bat baino ez, eta lehen 6 eta 7 izan dira. Atzetik aurrerako estropada egiten ari da, joan zen urtean bezala irutze zaite San Bertolomeu. Segi eta segi! Segi mutilak! Segi! Pedreña 16ko atzerapenarekin eta San Pedro 20 segunduko atzerapenarekin. Argi korritenak piztu dira, San Pedro tarrentzat. Manteniu! Hola! Segi! Segi! Lekitxarra. Begira ritmoa, 34 pala da, baina zeinen asentatua. Badoaz, azken ziaboga egitera. Oso balekoa, bai, olen jabante atera hortik, atera. 16-0-6. ¡Va dinámico! ¡Ahí va! Oso ongi doaz gauzak. Lekeitioko entzat. ¡Atera! ¡Pasai! ¡Arrotu! Orain erreferentziak saguak esaten dizkenean airean etorreko dira, inertzia hutsez. ¡Dinámico, segi! Gira hutsea zeinen nibelatua da, ez da balantza bakar bat ikusten. Balantza gutxi, bai. ¡Luze! ¡Segi, luze! ¡Eskei! Eta begira, lehen 34 palan, kanporantz eta horrein dagoeneko 37 tardia. ¡Segi! Bueno, hemen dira ba, Bueuko zurigorriak. ¡Hautxe bota! Berriz ere hartu dute erreskatxoa, Meiraren aurretik, segundu pare bat. ¡Segi, Garion! ¡Segi! Hor dira ba, maniobran. 16-0-6 Lekitxarrek. ¡Buka! ¡Buka! Kanporantz erritmori basuena, Lekitxarrak eraman. Odeko 37 palan handatu. Abesten denean, orentxe. 16 eta 17. Bigarren Bueu, San Bertolomeu baino, segundu pare bat gutxiago erabilita. San Pedro falta zaigu. Eta Gipuzkoarrak hortxe, sufritzen orain, 21eko zuloa, Lekeitio eta San Pedroren artean. Eta Pedreña pera ere amiltzen. Bueno, ¡Bota olatua! hau estropada latza gaur, hemen izan daiteke Bermeoko kanpokalde honetan, Izaro uhartearen inguruan. Zailtasunez beteriko norgehiagokak ikusten ditugula gehienetan eta behin irainean sartuta errazagoa da hori gertatzen. San Libia. Hor da Libia. Kontua da, diferentziak direla handiak. Hoi da hemen, arazoa. Denboretan alegia. Sei eta 29an gelditu dute kronometroa. Beraz, ziaboga denak eginda dituzte. 5 hautagaiek. 16-0-6 Lekitxarrako onena, Bueu 9ra, San Bertolomeu 11ra, 16ra Pedreña eta 21era San Pedro. Eta eusten dio Bueuk, Lekitxarrak beste 2 segundu gehiago sartu dizkio Bueuri, baina honek 2 segunduko altxorra, orain batekoa defendatzen du Galiziako txapeldunaren aurrean. Eta Pedreña iristen. Pedreña azken txampan sartuta, ea ba. 21 minututik gora, La Pedreñera trainerua. 21 minutu tardinen. Taldeako ordezkariak. Bai Pedreñarentzat, 21 eta 27. Albiste txarrak. Pedreñarentzat eta San Pedro tarrentzat. Eta Lekitxarrentzat ezin hobeak. Oso onak. Ezin hobeak. Oso onak. Hemen dator lehorraldera pixka bat sartuta. Beira, irudietan San Pedro. Bigarren posturako hementxe da burruka. Bueu eta San Bertolomeuren artean. Horentxe, azkeneko hau amarrekoa jotzen, begira, airean, olatuan, mira, olatua ikeragarria. Argi olatu honi, Argi olatu honi, aurretik, Bueuri aurre hartu dio, Emango dione. Bai, olatu hartu du, ikusi dugu nik usgarrien. Eta 16.
11 segundutan hobetu du Pedreñaren denbora. 21 eta 16. Franka irean ekarri du Miguel, 6-8 pala data. Beste dato bat, Pedreña eta San Pedro krono berdintxoa markatzen, eta lehenengo aldiz San Bertolameu Bueu baino bat bizkorrago. Hemen olatu agertzen ari dira, Hemen sale txalo artean, hemen da Lekitxarra! 43 pala da. Zalien egin dute, orain bukatu, borobildu egin behar da. Baborretik bai. Da Lekitxarra, bai! 21-0-0. Amabo segundu San Bertolameuri. Eta 26 Pedreña. Bueno, ea orain, Bueu eta Meiraren arteko referentzia hori. Horixe. Gaur argitzeko daukaguna. 21 eta 15. Meira olatu guarekin etorri da. Hemen da Bueu ere bai. Hemen ikeragarrizko lantzak hartzen ari dira hemen barruan, Ze krono dakarren. Hortxe da. Galiziako txapeldun ordea. Bueu. 21 eta 15, oraintxe 15. Meirak 21 eta 16an. Amaitu duela. Zema balio, nik uste dut. Olatua da, olatua, asmatu edo ez. Ez dute asmatuko, ez. Azkeneko olatu horrek Meirari. Tokira. Bueu, 21 eta 18. Estropa daia osoa Meiraren aurretik joan da. Uneka 6-7 segundu ere bai. Hemen Meiraren olatu bikaina. Bai, Meira aurrea kanpo nolakarri duen. Abiadura puntu eman eta horrekin etorri dira. San Bertolameu, bigarren Lekeitioren atzetik 16 segundora. Eta Galiziako bigarren ordezkaria Bueu, hirugarren tokian 18ra. Pedreña 27ra izan dugu helmugan. Eta San Pedro bakarrik falta. San Pedro orain Pedreña baino segundu bat bizkorrago da. Pedreñak 21 minutu eta 26. Segundu horretan puntu oso garrantzitsu bat dago joko. Iarte eskatu eta eskatu. Aurretik izango da, Pedreñaren aurretik izango da. Pedreñak Bai. 21 eta 27koa markatu du. Bai, 21 eta 26. Bideo finisharekin aztertuko dute. Baina garbi daukagun kontua da. Lekitxarrak erakustaldi eman duela. 49 azkenean bideo finisharekin hori zuzendu eta oraindik zentesima batzuk haien alde. Eta San Pedro laugarren. San Pedro behin-behineko zerrenda horretan laugarren Pedreñaren aurretik. Segundu eskaz bat. Beraz, Lekitxarra hor da zelkapena. 5 puntu lehenengoz, jaun Andreok, puntua kontuan hartu behar dira. Gero kronometroan markatutako datu horiek berdinketak hausteko erabiliko dira. 5 puntu Lekitxarrak, 4 San Bertolameuk, 3 Bueu, 3 punturekin, San Pedrok 2 puntu eta Pedreñak bat. Momentuz beraz, favorito nabarmena Lekitxarra da. Eta bigarren postu eder baten jabe San Bertolameu. Eta lan horrenik, momentok aprobetsatu ezkeo, badoa, hor arrotu inbar da. Olatu horrekin bezala, arrotu. Ze arrotu duez, dira segundu asko. Olatu batzuk egon dira. Horrekin baketzen ondo, Ozer taldai. Una estropa da Lekitxarra, Mikel. Zoragarria. Irakurketa egiten eta azalpen garbi bat ematen bere mutilei. 16 segundo bigarrenari erlojupekoan kale beretik, Ikeragarria da hori. Edozeinekin berdinketa baldin badu, bera aurretik. Bai. Erakutsi dute, zerratzen ziren favoritoak. 20 eta 49 Lekitxarraren kronoa. San Bertolameuri Galiziako txapeldunari 16 segundu. 3 Bueu, Galiziako txapeldun ordea 18ra.
Kae Ligako txapelduna San Pedro 26ra. Eta txapeldun ordea Pedreño 27ra. Bueuren sale asko, baina pena galante izango dute. Ez baita gauza berbera, bigarren edo hirugarren amaitzea hemen. Biharkoari begira, arnasa ematen dio San Bertolomeuri, gaurko azken olatu horrek, azken txampa horrek. Iruditzen zait, bihar, bi Galiziarren artekoa aurretik bukatzen duenak, lortu dezakeela txartela. Azkenean, 2 segundo. Txarrako patroiarekin zoriona. Bueno, mi esker, biharren bide hondi, baina gaurkoa bentsat oso ondo. Bai, behintzat, gaurkoa ezin hobeto joan da, ez? Bai, okrespana hondik ez da itxe, ondo usteot meirari amasei atautzaula, bueuri 19 edo, eta bestiari zoze gehiago, edo nok nahiko leukone horretira, baina hondik estropada erdi indogu bakarrik, bueno, puntua pega oso garrantzitsua tira, dana naixango gure egoeran egon, baina gaurko modun urten bideu bilarre bai. Emaitzaz aparte, barneko sentsazioak arraunean nolakoak izan dira? Hombre, ez dago errez, zelai honek, estropada ere honek, nahiko gatsi pintzen dizu gauzak, eta gaurko egoeria sondik apurtxuak gehiago, guk nahiko gustoko daukagu, ez da egon ameneoten dane naturala bez, betiko hori bez, baina bueno, ondo moldatu gara, eta alde horretatik oso gustora. Bueno, baldintzak aipatzen hasita, egia da gaur haizeak gogoti jotzen duela, bereziki joaneko luzeetan, eta ez dakit nola moldatu zaitezken egora hauetan. Ganera uste dut gure estropadarako igo da bela, beroketan esan nabaritzen hainbeste aixe, igo da apurtxu bat, zorionez danontzako da bardina egoera edo erlojupeko honetan, eta orduan alik eta hobetuen horran moldatu. Favorito etiketarekin uretaratu zarete, Iñaki ez dakit horrek kalte egiten duen? Ez da aixaten guztoku gabez, ez da argi eukidu horrek ez da bela balizio zetarako horrek ez da emoten puntorik, eta urten bigendun beste edozein estropada eta moduan edo ondiko gotzu hau. Zer eman dezake lekitxarrak bihar Ibaian? Bueno, beti haukau hori, ez da itxasun ondo eta Ibaian txarto kabitzazela, askaneko ez ginen moldatu ondo, oza, txarto bez, askaneko playoffian, errekan be ondo moldatu ginen, da esperantza horreaz goiaz, bilarre bai. Ganera gaurkua morala moten dau, horrepa asko esaten dau. Zorionak, eskerrik asko. Mi esker. Iñaki Goikotxea, xagua oina lurrean, estropada handia egin arren badaki, bihar, bigarren jardunaldi horretan ere ezin dela kale egin, baina haientzat gaur 5 puntu bilduta, pentsa daiteke, 3. postu bat ere, seguruenik nahikoa litzatekela, berdinketa gero gaurko altxorro horrekin ona dalako. Baina badespadan, hobe bihar ere bestere estropada handi bat egite. Hori batetik, emaitzak, puntuak, denborak eta datutxak. Eta behar bada, garrantzitsuago ez, baina hori bezen garrantzitsuak gaur erakutsi duela, bere maila emanez gero, gainerako lau arerioak baino gehiago dela. Bai, eta horrek beste, konfidantza handia emango di. Bihar ere nor harrituko da azkarren alekitarra baldin bada. Inortxo ere ez. Dena alde du, Mikel. Dena. Bueno, gaurko egunak playoffei dagokienez ekarritako hause izan da, eta hemendik aurrera, arreta osoa eskainiko diogu gizonezkoen lehiari, Eusko Label ligari, eta hori bai, Zaragandara, beste protagonistaren bat hurbil baldin baduzu, Galiziako honentsuena izan duguna San Bertolomeu, dida batean hurbilduta bi hitz egiteko modua baldin badago, hause izan daiteke aukera. Momentu honetan ez daude gertu, oraindik Iñaki Goikotxea bere zodiak eramaten ari gara. Saiatuko gara dena dela. Ederki. Untziak estropada eremua orain errespetatzen ari dira, gizonezkoen ikurriña izango da jokoan, eta esan berrik ez dago Bermeo aldean nolako gozea dagoen hori ikusteko. Kontxan Donostiako bandera irabazietak gero, orain azken errematea eman nahi diotelako, Bermeotarrek Eusko Label liga irabazteko bideari. Begira zenbat jende, ze jendetza ondia, lehiofa ikusteko etorri dena, eta batzuk herrialdera doaz, suposatzen dut hor kaian harrera egiteko haien mutilei, eta batzuei animoa eta elkartasuna eskaintzeko, eta besteak soriontzeko, Ibon. Hori da, besteak hementxe geratuko dira, behar bada San Pedrotarra ikusten ditugu hor, bueno, triste antzera, eta bestetik bueuk geratu nahi zarrituta zema jende ekarri duen, eta iruditzen zait gar, ez da ezer erabaki, baina zopako pixka bat eraman dutela,
Goiuko Galizia. Aurretik dabilenak eta gero hirugarren bukatzen duenak beti hartzen du zopako. Bueno, iragarkietara goaz eta berehala Bermeoko 40. ikurrina izango dugu jokoa. Arratsaldeon berriz, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Bermeoko 40. ikurrina jokoan, Tuna World Capital sari nagusia ere bai, garailearentzat eta bi txanda izango ditugu jokoan, ligako azken asteburuan beti gertatzen den bezala, lanean, sailkapeneko lehen 8 izango ditugu. Urdaibai da liderra, 3 puntu gehiago Hondarribiak baino, Donostiarra 3, 182rekin 4, Orio. Hauek ohorezko txandan eta orain lehen txandan, Getaria, Kaiku, Zierbena eta Kabo, Getariak errenta ederra du 5. postuan, 6. posturako burruka ibon, Kaiku eta Zierbenaren artean. Iruditzen zait, asteburu honetan argitzeko eta dauden bi gauzak hori ese direla batetik, 6. lekurako 3 puntu, Kaiku eta Zierbenaren artean, eta goitik, liderra eta Hondarribiaren artean, dagoen 3 puntuko, tarte hori eta bestetik, Mikel, gaurko giroak eta barrik ikusita, badirudik Arbizamar bandera 2. txandan dagoen. Legia, marea hiletan gaude, ez da aparteko guraldi aldaketarik espero, eta, badakigu ze diferentzia dagoen laguntzi hauen eta ondoren arikukorenen laguntzien arte. Banderaren lehiari begira, beti. Lehen kaletik Zierbena, Lazkano gaztea patroilanetan, eta mugimendu batzuk besteak beste, kontxan ere ikusi genuen, Montenegro horren 5. tostan lane. Hori da, Ruiz 2. mantendu du Txapasek, Fran Montes, ketzuen estropadarik egin, Kontxako 2. igandean, Adrian González 3. eta bar, Txapase lortegi mugimendu batzuk egitea erabaki. Hemen Gustavo Vázquezen taldea, eta aipagarria 3. tostan Mario Brion dugula, aurten gehienetan ligan aritutako Akaboren 2. ontzia. Hori da, egitulari eutxi egin dio, Gustavo Vázquez prestatzaileak, eta Kaikun esango nuke, bi debutari, Mikel. Gazteak, bai. Hori da, Odei Mentxaka, 5. tosta baborrean, espalda estriborrean, Jon Ander Kasana, eta gainera, Ander Bilbao ere bai, beraz gaur Jose Luis Kortak, oso gazteen aldeko apustu egin du Bizkaitarran. Eta hemen Getariarrak, Jon Larrañaga entenatzaile eta arraunlaria, gaur kanpoan geratu. Hori da, eta Getariaren inguruan esan, urte osoan errotazioak egiten aritu dela, Larrañaga, neu behintzat ez dakidela, oraindik zendan titulara, eta hori, zain nuke, entrenatzaileak berak ere jakitea oso seinale ona izaten dela, gaur beste. Entrenatzaileak jakingo du, baina ederki errota martxan eta oso ondo kudeatu. Hori ere, zango dugu, hori ere gaur bera kanpoan, Legorburu Martinez, San Sebastián eta Etxeberriarekin kanpoan batera, eta urte zoragarri bate, Kinga gartzera, Getaria. Ea ba. Laguntziak prestatuta. Jartzeko daude oraindik. Laugarren kalean Getariarrak ez daude pronto. Ematen du horreztatxa nahastuta aurkitu duela, una Seizagirre. Orantxe libratu. Aizea egonkor zamar, esango nuke. Behera ez du egin. Playoffeko datuak eman dizkigute. Eta... 5,5 emakumen playoffean, 16,8ko abiadura. Ibon, gizonezkoen lehia. Gabo pixka bat atzeratuta. Getariaren enfilazioa, erabat bagorra. Bandera txuria. Semaforoak enyukari, gorri, bai berdea! Hasi daba jaun Andre Otxanda. Kaikuren txopa pixkat atzean, ikusi dut, ala ikutu zen. Bai. Ea ba, ertzetatik Zierbena eta Getaria.
hemen Mikel, ibitzan lehenbiziko kalea, ez dut maite gaur badakigu, urriletan gaudela, aparteko itxasorik ez dagoela eta bar, baina gutxitan ikusi izan dugu inoiz, lehenbiziko kale hori ongi funtzionatzen, baina kosta egiten da, hortik estropada honak egin. Zierbenaren branka aurreti da, eta Kabo normalean baino biziago irteera. Aurten Kabo irregular bat ikusi dugu, iruditzen zaite espektatibak, irudikapenak ez dituela, bete hala ere, sortzegarnari eutxi dio, eta uztailean une gordinak eta txarrak pasa zituen. Bai, bekaldetik gertu eta Orioko abordaiarekin eta hor koska izan zuten, eta gero zaplasteko hauentzat, ez zirela, kontxan zazpi garren postu horretaz jabetzeko moduan izan, ez? 2 segundu eta kanpora. Eta nire ustez, aurten ahulgunea nabarmenena, lehenbiziko luze, oso txarrak garbi esan da egin dituela Kabo. Asko koste izan zaio, estropadan txufatzea, nola behizaten? Zuzue Lazkano, patroi gaztea gaur, Zierbenakoen txopa. ¡Despégate Kaiku ya! ¡Vámonos! Zaitenak ere baborreran, zela egin dutela. ¡Vámonos ahora! Estribor es lleno, ¿eh? Sigue lleno. Sigue lleno. Zuena Duarte da. A la par de Zierbena. Kabokoa. Sigue. Sigue. Mikel Zierbena berriz, irtera hona pai, baina espera zen moduan, ezin modu progresiboan urtu zen, abantaila hori, loaite zabaldu. Kontxan, zailkatze saioa egin zuten, egokia, baina bestela irregulartasun handiarekin. Askoa lanketik, Bai. Ara begira, zer egin duten. Getaria etorri da, gainerako hirurak bere kaletik, Getariak baborrera egin duten. Bueno, tartea segundutxo batekoa da, Kaikuk 5 atzerapena, eta 3. tokian Cabo da Cruz. Txalkapen nagusiari begira, Getaria 5. postu horretatik ez dute mugituko, eta Zierbenak Kaikurekin, hortxe du koska. Momentuz Kaikuk Zierbenak baino 3 puntu gehiago ditu. Hemen Getariak. Zia dabil horre. Insiste, Jonas. Atrás. Etxaniz eta Zelaiarak. Gira ze patxara transmititzen duen, Hala sartu, eta presarik ez bukatzeko. Esate baterako, Castillo 2. tutan. Sartu, inolako presarik gabe. 6 segunduko galera Kaikuk. Argi Kaikuk, badakigu, gaur ez duela ez errandirik, jokoan 6. postu horri eustea, asko galtzen. Debutari entzat ez dira, hauek baldintzarik onenak, baina ikasteko oso estropada egokiak dira. Zaitzeko onak. Begira nola sartzen den, olatua, trabez, Ase balantzaldia, Kabok. Astindu ederra eman dio. Bai. Hor batez ere patroiak eta baborrek argi joan behar dira. Aurrekalariak begira, 1, 2, 3, laurak baborretik. Eta horrein pixkanaka Getaria zabaltzen, ziaboga bilatzen. Buruan jarri da esperantza. Getaria eta Zierbena parea. Kabo ondo, hurbil. Alden antziz Kaiku uste baino atzerapen handiagoarekin. Ziaboga oso txarra hau, olatuaren norabidea dela. Pietro, sigue. Sigue ahora. 50 metro. Acaba. Sigue. Ataca. Bila Zierbena. Hemen Getaria. Zian hondin sartzen den, ia zuzen, pixka bat baborretik. Marrekoa, Getaria horretik izango. Segundutxo bat bai. Bai. Esak hori markatzen digu maniobra ataria. Bai, horretik. Arazorik ez.
Zierbenak askoz ere estuagoa. Ateratzen, 5:21, Zierbena. Getariak 22, Zierbenak 24 kabo. Ziaboga hobean nire ustez. 28 Zierbenaren. Ea orain, Getaria bigarren luzean hasi eta Zierbenak segundu bat gehiago. Kabo bira, Ziabogan bezala xe ditugu. Kaiku, bi traineruko atzerapena. Bueno, orain badute, Zierbenak, Kabok eta Getariak nahi izan ezkero estriborrera jotzeko aukera. Pixka bat zabalatera, hemen maniobra hori ikusten da askotan, zeran, Bermeon zabalatera, gero laguntzen. Espailearen zia ikusten dugu, kokatzen, aukeran gertutxo, kaltez egiteko, baina zabaletik etorri besterik ez. Bueno, Getariak ia bigarren segunduare bai, Zierbenari. Ea hori. Olatu horiek, horren Getariari, nola arrotzen duen, altxatzen duen atzea, 2-3 paladan aprobetxat, lehen oso ertzaldai entzun dugu, nola ematen duen 2-3 palada puntu hori abiadura tira horri. Hemen bukaere aldean ez, bukaere aldean gehiago lagunduko. Hanan unaz, begira patroiaren. Kaiku oso atzean, Hiru hauen artean dago burruka. Kaiku hiru traineruko atzerapenarekin. Dator oso bizkortaren kuadrilla. Begira, 2 segundotan dira, baina Getariaren pizkarrak ikusten dira, errazago erortzen Zierbenakoen. Horrolatu ez, begira bera Getariak, nola altxatzen duen. Hortan erakusteldi eman digu, aurtengo uda honetan Getariako esperantzak. Hor dira, Unas Eizagirreren agindutara mutila. Estriborretik erabat. Troia gora. Lehenengo aldiz, Kaikuk 10 segunduko atzerapena. Zulua eta berriro beste bat sartuko zaio. Hemen Lazkano. Zierbenako ontzia. Ahí va Iñaki, Montenegro, arriba, Sujeta. Nola dakarten, Mikel, palka txikia eta Karelanen arteko tartea, garai bateko zeloarekin, Urzi prestinak eta ezartzeko. Bai. Nola da? Ederreko zita. Amerikar zintarekin da aldan bezala. Horain begira ze puntu eman dio nolatu horrek. Izena hori baina hori ere txinaldetik ekerritako izango dure. Beinoski. Bueno, hau aipatuta, esan dezagun gaur goizean batzarra izan dutela. Teka ligako klub guztiek eta bueno, teknologiarekin ari ginen. Erabakia garbi dago. Ez dago baimenduta marrazoaren azalaren tankera edo fruitua eman nahi duen lamina hori debekatuta dagoela eta kito oso neurri zorrotzak hartuko direla baten batek hori baimenik gabe erabiltzen badu. Hain zuzen deskalifikazioa ibon. Bueno, badakigu nolako hautsak arrotu ziren Donostiako banderaren atarian. Erabakia gartzea beti ondo dago, baina negua ez otezen egokiagoa. Nola baitera azte bukaera pasa. Eta horrek esan nahi du beldur pixka bat bat zegoela, hor nun baitek edo keska edo baten batek erabiliko ote zuen da, espadan, aldez aurretik erabaki hartu plazaratu eta kito, ez? Bueno, eta beste erabaki garrantzitsua, datorren urtean Euskotren Ligan 8 traineru arituko direnez, bitxandatan banaturik, azken automatikoki jetxe egingo dela, 8garrena, eta 6garrena eta 7garrena playoffera joango direla, bi traineru, goiti bera mantentzeko, eta bi txapeldunak, Galiziakoa eta ETE Ligakoa, playoff horretan izango direla. Beraz, 4 arraun elkarte eta 3 postu jokoak. Besteak beste, adostu duten hori, bete alitzateko, hain zuzen, lehen bi denboralditan Galiziak 2 ordezkari izan behar dituela emakumeen Euskotren Liga horretan. Zierbena aberiari egiten orain, Hemen, Letiziko kale honetatik. Laura joan da diferentzia. Bai. Hartu eta hartu ari da. Hartu eta hartu. Raúl Garziari. Haze 2 minutu jo dituen Zierbena. Airean sartu da, Epa!
Atera behar izan du. Atera egin du, Atera egin du estriborretik esartzeko. 10-20 Zierbenak. Atera egin du aurrekalariak. Hemen poparek giroa jartzen ari da, azkeneko honetan. Zat hartzen. Lantza giroa. Getariak 10-27, Kabok 10-28, eta orain Kaiku 10-28 zestaoko entzat. 7, empuja atrás. 8 segundo aurretik. Eta Ziabogara ere Zierbena olatuarekin sartu da, ia estriborretik hartu du, baina aurrekalaria zeinen bizi ibili den. La diferentzia gora, Hiru traineru orain, Zierbenak Getarian. Orain, beste kirol bat hasiko zaieia. Olatuaren aurka, poparean zentozen bezine bizi. Gauza dauden bezala pentsa diteke, Zierbenak gaur bertan koska egingo diola, Elkapenean 6. postuaren bila, orain postu horren jabe den Kaikuri. Begira, olatuaren gainean, nola zetozen, Mikel? Raúl García hor prest. Zaztateko arrauna orain, eta ikusi du, eta nola atera duen, Ez da, galerarik izan. Eman gozuen bestela ere horretik, baina bizi aurrekalari. Eta aurtengo liga gaina, ez dakigu ezote den erabakiko, edo erabaki, horretik hartu zen, barkazio horretik hartu zen, Ziago batekin. Bai, neurri handi batean erabaki horra izan zen. Ongarribiari hor Getarian gertatutakoa. Bueno, Aresi ere gertatu zitzaion. Egun berean eta baliza berean. Hori da. Vamos delante todos, vamos. Ahí va. ¡Ay! ¡Ay! 10 segundo eder, hor egonkortu da tartea, Zierbena eta Getariaren artean, eta Kabo 11. ¡Sigue enganchando! Kaikuk 20ko galera du. Minutu terdian, hanka egin dio Zierbena Getariari, eta hor y alargarla. Behar bada, orduko metro egoki horiek zenbat izango dira, 150 200. Parraren luzera honetan. Hori da. Hortxe ies egin du Zierbena. Beare gola dator. Gira, Laskano, zelan, ontzia, gogorrera maten. ¡Acaba! ¡Tiro, acaba! ¡No! ¡Sigue! ¡Vamos, sigue! Bena Izagirre. 6! 7! 8! 9! Zigare! Bueno, bigarren posturako burruka izango dugu, Getaria eta Kaboren artean. Estutu, vamos! 35 bala eskasean, esperantza. Nola eskutatzen denia, treneru, kaela nola eskutatzen denia. Hor duzue, Zierbenaren abantaila. Oraindik 6 metro luze. Kanpo kaldera iritsita Ziabogan, baliza egiteko, balizara heldu eta Ziabogan maniobra hori burutzeko. Zikin, begira, Zierbenako aurre hori begira, sanbuluka libratu ezinik. Itxasoak hor lehenengo astindua Zierbenari ematen dio. Benetan amorragarri izaten, aurrera egin eta itxasoak ez uste. Eta berriz oinaze batean hasi eta buka. Ez dira jokatzeko estropadanak hau. Esperientzia honeko arraunlariak, Estrigoren, Pascual eta Iramon. Zarpegi Pascualena, Mikel. Libratu ezinik, osatu ezinik. Hirugarren tostan Repeto, Argentinarra. Estropada asko egin ditu, aurten heldu berriak Kaikura eta vamos! ¡Veitu mogurre! Kaikuren galera 23, ¡Sigue ahí! Bueno, Getariak orain Kabori 2 segundotxo. ¡Reta y remoa! Equipo, la zona marcha y rema, la liamos hoy, Enganche y mueve. Animatu da Lazkano. Demoraldia bukatu arte, segi egin behar dela. Segi. Ez du urterik egin, Zierbenako egin. Deno jotzek egin duen, Mikel. Horago, peixelkapen nagusian eta errendimenduan ere. Hor eskotxandarako hautagai bat zen. Oin bai! Olatua! Olatua nola bisatu dien, Eta behi! Estuto minuto! Begira, noli ikusten duen, horretik estriborretik eratzen zaio, unasi baliza, horretik, orain zuzendu beharko du pixka bat.
segi da ona ikusten, zeion esperantzari. ¿Cómo vamos? Barka txikia. Delante. ¿Cuánto delante? Sigue. Entzun alduzu, Palazuelos Baberrankekoa patroiari. Como vamos, horrek esan nahi du, luze osoan ez duela begiratu ere egin. Hiru traineru. Nola esan dion, Getariari. Nola guaztik. Gira mentxe, itxasoaren eragina. Hauxe da Bermeoko estropada eremuaren ezaugarria. Bai. Eta zailtasuna, era berea. Orain, Hemen ba, Zierbena. bueno, nahikoa sortu nahi izan du, olatuak ez du brankarik atera. 16-0-3. Getaria, Handa Getaria orain. trabez ongi. Eta Kabo. Baina atera ezinik, ikusten da Getaria. Bai, Getariari Bai, posta egin zaio. nabarmen, atera ezinik. Lehen ere hori xeribitu zaitza. Kabo bizkorrago. Errekuperatu dio hor tartetxoa. Bai, nabarmen. 16-0-3 Zierbenarentzat, 16 eta 12 Getaria. Arazoa Gomezentzat, betikoak. 16 eta 14 Vamos, vamos. Kabok. Eta Kaikuk 16 eta 29. ¿Qué mires a estribor? ¡Hostia! Eta giro, begira. Eta giro hor barrua. Zar Gomez arrauna estriborera ekarriz. Gaur oso ohikoa lehen ikusi dugu, Tolosaldeak hori egin du. Eta orain, Mikel, galdera, nire ustez da, Zierbenak zer egingo du, zer egin beharko luke. Pixkanaka gurutzatu edo 2-3 minutuan kaleari eutxi, baborrera etorri eta lehen egin duen bezala etekina atera. Lehen ongi atera zaio. Oso ongi atera zaio. Hori esek dira ba. Prestatzaileek eta patroiek unean hartu beharretan. Hartu beharreko erabakia. Begira zer egin duen, 0 etorri, Zabaldu. Kabo ere bai eta Getaria ere bai. ¡Sigue acabando! ¡Sigue acabando! ¡Ahí atrás! Bueno, patinetrian ere ikusi dugu. Hor mundakaldera urgutxiago ere badela. Gutxiago hori da. Eta gero, ikusi dugu nola zabaltzen den, Begira Kabo ze galera, Getariak maniobratik irten eta 6 segundos hartu dizkio boiro kontziari. ¡Ahí equipo! ¡Sigue igual! Kabo nola doa. Zergatik datoz baina, hortik sartzen da, Gero aprobetxatzeko. hortik sartzen da eta olatu hobeto zukutzeko asmoarekin. Gaur, Eta bai, begira non sartu den Kabo. lehenbiziko kaletik, irabazko dute txanda, hor bestia. Ez du bat ere gogozo, kale hau. Bakerokoari begira, aurrezko txanda lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Urdaibai eta laugarrenetik Orillo. Orain zuloan, Kabok egindako maniobra, oraingoz ez da probetxuzkoa izan, Etorri da 0 aldera, baina segundo asko galduta. nola ez dintzen duen, itxasoak, metroko olatu honek trenerua, ¡Sigue remando estribor! ¡Sigue remando! Estribor, hori zeba estribor. ¡Sigue Bere atrás! nola ematen duen. ¡Vámonos! Marinel giroa, Mikel, erabat Marinel giroa. Eutxi hor, motel. Baja una marcha en 2 y rema. ¡Me mueve! Getariak orain, une oso gozoa. 2. Ahí, Getariak rema. hor, una seizagirrek hartuak izango ditu, bizpairu olatu. Acabar, no subir. Ziabogan bederatzia zen, orain 10-era. Kabo erori. Kakaituk 5 segundo ere galdu ditu, azken luze honetan. Getariak 4 segundo rekuperatu dizkio, Zierbenari azkeneko minututareko. Acabar. ¿Qué vas? ¡Ahí! ¡Ahí! Ataca. ¡Ahí! ¡Un ataque! ¡Va! ¡Ahí junto! ¡Ahí, estribor! ¡Acaba! Haze lana patroiek, Beti izaten dute patroiek lana, baina begira. Une oro hor nola eraman duen, ¡Acaba, equipo! ¡Gol! atzia nola mugitzen dion itxasoak, ontziari, txopari. ¡Sigue remando! ¡Rema largo! Con estribor. Olagarro pare bat, hor, haien artean burrukan jardungo balera bezala, justu, Bastian eta tira batea eta bestera eta ¡Alarga la ola, ¡Sigue! 11 segundo orain, Zierbenak Getariari. Eta aurrekalariak baborretik, estriborretik eskatzen duenean. Zergatik, aurrekalari hauek ez dira moldatuko estriborretik, baborretik bezain jaio eta hori arrazoia. Begira, Kabo, Adelante, sigue atrás remando. Kaikuk 6 segundora du, Kabokoen ontzia. ¡Vámonos largo! Begira nola dozten orain bai baborrera. Ea ahora. ¡Salta! ¡Salta! ¡Salta!
Oraintxe hazen horabide aldaketa laskan horrena. Bai, 10 segundutxo baditu alde eta hori babestu nahi. Orain bestaldera. Ia 5 karren kalean zen, barka, ia 0 kalean zen, eta laugarrenean bestaldera doa, bai. 4, 5, acaba. Ahí atrás. Getaria bederatzira urbildu da, baina gehiago ez. Atrás. Siga, proa. Tropa serioa, Bai. Zierbenak une batean hautsi du, bigarren luzeko minut hogar nolatua. Hortxe da. Acaba. Hirugarren kalera joan da. Horta Zierbena, askarrena lehen txandan hemen Bermeon. Bai, Zierbena. 21-0 bat. Gaur egin du Zierbenak eskatzen zitzaion. Txanda irabazi ondroz, olatuan, Getaria. Bai Getaria. 12 gehiago. Hirugarren Cabo da Cruz. Bai Cabo. Eta antxe dator Kaiku. Bai Kaiku. Minutu erdiko atzerapenarekin. 21-0 bat Zierbenak, 21 eta 14 Getariak. Hirugarren Cabo 21 eta 22, laugarren Kaiku 21 eta 22. Iragarkiak eta berehala ohorezko txanda Bermeotik. Agur bero bat berriz, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Bermeoko 40. ikurrina jokoan eta Zierbenak demorarik onena 21-0 bat. Bigarren Getaria, 12 gehiago erabilita. Hirugarren Cabo 20 eta laugarren Kaiku 30. Aurrera Saragandara. Aitor Lascano, Zierbena, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, una valoración de la regata. Pues el primer largo nos ha costado bastante despegarnos de los rivales. Luego en el segundo parecía que la calle acompañaba y no hemos hecho nada del otro mundo y hemos venido bastante bien. Y luego ya los otros 2 largos a intentar, ya que íbamos delante, a intentar acabar así. ¿Tú crees que habéis hecho hoy una regata, no voy a decir de las mejores de la temporada, pero sí muy buena? De momento parece que por lo que hemos sacado al rival directo en la tanda, pues que sí, a ver ahora qué pasa con esta tanda. ¿Qué sensaciones tenéis ahora que se está terminando la temporada, Aitor? Pues ahora estamos empezando a ganar las tandas en las que salimos, ¿no? Pues nos hubiese gustado hacerlo desde la primera regata, pero es lo que toca, a intentar seguir mejorando y quedar cada vez mejor. Eskerrik asko por subirte a nuestro barquito. Sube ahí. Bueno, Hondarribiaren eskifaia ikusi dugu, ez dago aldaketarik, Iridoi gaztea barruan, eta hemen Donostiarra, eta hemen aipagarria, Balda gaztea. Hori da, Getarian jokatu zuen, B11an aritu den mutila hau, Fernando Valentzian izanetara eta bar, eta horixe, aldaketarik nabarmenena Donostiarran. Urdaibain berriz, Mikel, Donostiako bandera irabazi zuen 14arekin alderatuta, hortxe, Mikel Ojeda ikusten dugu. Ojeda barruan, kuboak eta betetzeko. Hori da, eta Iñaki Goikoetxea tabero, gaur lehorrean geratu dena, estriborra, betikoa. Eta Orion, berriz, hemen mugimendu batzu bai, beste, Karazo geratu da, Baborrean lehorrean, Jon Lizarralde hirugarrenera, Ostola Zaberriro laugarrenera, eta boskarrenean, estriborrean berriz, aipatuko nuke, Jokin, Azkonobitan normalean, Baborretik, ikusi dugun mutila aurrekalari, Jon Olaitzu. Gustokoa du, Azkonobieta hau salsamendik, aukerak eman dizkio, demoraldian zen. Eta horiek ez tira oparitzen. Ez. Horiek irabazi egiten dira gunerako jardunarekin. Zer esan duen Laskanok, lehenbiziko kaletik, hobeto etortzen ote den, hori esan du. Gauza hundirik egin gabe, errenta hartu dugu, eta gero txandaren bila saiatu gara. Baliz hori egon bielo. Eta txuria, semaforoak aiukari, gorri. Urten dira, epaimaian elkarri begira ikusten ditut batzu. Baina gero atzeko. Gero atzeko bai, zalantza askorekin. Bai. Bandera gorria astintzen ari dira. Eta gelditu dira, noski. Hemen ere zalantza asko, Bai. Muy buena.
uste... Nik uste dut, ez zeudela lerrokaturik. Bueno, dirudienez, lerrokatzen ari zen epaileak, gora beratxoren bat ikusi eta bandera txuria jetxi egin du, baina besteak ohartu ez eta niri iruditu irtera zait, eman dute. hor esate baterako, Donostiar eta Hondarribiaren artean. Ez zait, iruditzen inor bota duenik. Ez da... Ez. Zer uste dut ez daudela ongi lerrokatuta? Ez da zigorrik izango. Lerrokatzaileak momentu batean bandera jesi egin du, iruditu zaio pixkat hautsi egin dela lerro hori, eta bestea epailea, itxasoko epailean konturatu gabe, botoia sakatu eta semaforoa martxan jarri. Mikel, nire ustez, negurako etxeko lanen artean, jarri berrekoa bat hori, alegia. 4 patroiak, eta galdera da egiten dudana, 4 patroiak estatxa helduta baldin badaude, eta naiz eta lerrokaturik egonez, semaforoa berdea egon, eta estatxari helduta baldin badaude, lerrokatu egin berraldira. Ez dakipa, patroi batek bestea baino beso luzeagoa baldin badu esate baterako, edo olatu bat etortzen baldin bada. Nik uste dut, ezetz, behar duela, estatxari helduta baldin badago, ez dut esango, hor konpon Mari Anton, baina hori behar duela, alegia, estatxari helduta egotea. Bestela, ate bat nire ustez arriskutsua zabaltzen da. Milimetrora lerrokatu behar baldin badira, aulki mugikorrean bezalaxe, beharko da, ez dakit, edo trampaldoren bat, edo lagunen bat treneruari heltzen, edo alako zer. Hori ikusi genuen esate baterako, Donostiako banderako lehenbiziko jardunaldi. Nire ustez eta iritzia baino ez da, behar luke, estatxarekin helduta baldin badaude. Ea zer erabakitzen duten epaileek, negu luze honetan, eztabaidarako eta hausnarketarako gai asko daude. Are eta gehiago, datorren denboraldian, gizonezko estropadak 3 txandetara jokatuko direlako Euskotren Ligan, Euskolabe Ligan eta Euskotrenen Ligan 2 txandetara, beraz, txanda bat gehiago, eta istilurako eta goraberetarako argudio gehiago. Eta esate baterako, aurtengo neguan, lan asko egin dute epaileek eta goraipatu ditugu denboraldi osoan zehar, erabakiak nola hartzeko irizpideak zehaztu dituzten, treneru bakoitza bere kaletik joateko, eta abar, eta horrek eragina izan du. Eta gauzak garbiago daude. Muy atentos, muy atentos. Lan berri hori. Hemen aldamenean izango bagenu bezala, entzun dugu. Andoni kanpoz aurretik. Horretik. Hanketik, eta Joritz bostera karri gauzatxan. Solo estribor, calma. Manuel Mañas portugues, Bermeotar, bakarra ez, Ojeda izango da. Ojeda eta portugues. Hori da. Donostiarra falta dira, orantxari dira sartzen. Azken orduetako beste albistea. Donostiarren inguruan etorri zaigu, atzoko egunez, Makazagaren kontratua 2 urterako luzatu duten. Pozik zen. Bai entenatzailea eta baita presidentea ere. Pausoari, denboraldiz denboraldi, eta helburuak lortzen. Bueno, ea ba. Donostiarraren txopa zezango dugu. Tosta bat atzerago, baina bandera txuria goian bai, berde ahora. Baleko, horrengo honetan, gora berari gauz. Bueno, liga dugu jokoan. Bai. Urdaibaik 185 puntu. Hondarribiak 182. Donostiarrak 182. Eta Orio laugarrenak 167. Mira, Hondarribiak irtera ona, segundutxo bat, babesa aprobetxatu, hemen, behar bada pixka bat baborrera etorrita. 2 segundo ere bai. Zera, zoragarria. Holaxe bukatuko balitze derra, ligarentzat, puntu bakarrean. Ikaragarria. Ikuslen, sale neutroarentzat bintzat. Baina hau
luzea da. Bai. Oso luzea ere. Irtera zoragarria Hondarribia. Hondarribia austera irten da, beste egunean Kontxan Urdaibai irten zen bezala. Erasora, ni jarriko dut, nire kuadrilla erasora. Hori da. Horixe egin zuten da, garaipena lortu ere bai. Gorka Aranperiren postura, Ika bateran, bestia karelean. Final, nos vamos. Hondarribiak Atrás. Franka aurreti zartu Una du. larga para afuera, ¿listos? Ea hor kanpo kalde horretan, hauez gurea bukatzen denean, lehen kaleko entzat, ea. Orio segundo askotxo galdu ditu Ibon. Bai. Minututa dirako 5 segundo. Hondarribia eta Urdaibarekin, treneru bana. Beno, Hondarribiak nola kudeatzen duen hau. Hondarribia zirte osartago austera, irten da. Ea ba. Eta bestean, Mikel, Donostian kanporantzko biluze harrigarri honak eta azpimarragarriak egin dituena Donostiarrak. Bai, horixe, bai, bizko egandean harrigarria. Eta bigarrengoan nire ustez ere, bai, balizan muturra horretik sartu zen, nire ustez kalerik txarretik joaten. Begira, dagoeneko errekuperatzen, Eskabat, Urdaibai eta Donostiarra. Gauza bat garbi azaltzeko, zelkapenari buruz hitz egin dugu, baina bukatuko balitz. Bi egunetan Hondarribia aurretik dela eta Urdaibai bigarren, nahikoa litzateke hori bermeotarrentzat matematikoki Euskolabel Liga irabazteko. Hori da, duten altxorra. Eta gaur Hondarribiak Bermeoren aurretik bukatuko balu. Iar erlojupekoa, hori da, erlojupeko formatoan, hori joan zen urtean arautu zuten. Kasu horretan, El Corte Inglés bandera demoraldiko azkenengo Ibaizabaleko uretan, erlojupeko formatoan jokatuko litzateke. Eta bestea Mikel dena esate aldera, eta denboraldiaren balorazioa begite aldera, Hondarribia Urdaibai eta Donostiarra, gero Langa eta Orio. Orio uztailean bai, laugarren bai, baina oso laugarren, eta iruditzen zait, abuztuan hiru hauek aurrera pauso egin dutela, eta Oriok ezin izan dira. Eta hala ere, Orioren atzetik, beste Langa bota, eta bigarren txandan Getari. Estropada dugu hemen, Paraketan ikusi duzue, Zierbena, Orioren denborako betzen. Barrugan gero iruditzen zait, eta tiroak izango dira. Bai. Kalearen defentsak, olatuak aprobetxatu nahiak, eta aba. Bai, gainera mutilako hain fresko irten dira, eta goze handiarekin, eta hau luzea, olako baldintzetan estropada oso luzea bihurtzen du. Begira beste detalia. Ikusten dira zuritasunak gol Bizkaiako aurrean, baina ontziak ez du motorrik sartzen. Ez da geratzen. Bueno, Donostiarra ere lehiakor, beste behin goz. Hogei balizarako. Garagarrizko luzeari gara ikusten. Haze arraunzen, anu da ben. Berriro Hondarribia gara, pare bat aurrera. Urdaibai une honetan 3 segundo. Hori sortzi. Eta pakarren batek aldelezak eta nolatan bat, Pasaden astean une hontarako, gertatu egiten dira, kirolean gauzak eta. Ara, Hondarribiak, eta pakarren batek esan duzat, ara... Zambuluka ikusten dugu, bai, nabarmen. Esan du gorkak, zati txarra. Maniobrak, referentzi garbi izango dugu berehala. Honda prest, ala nola egin duen salto. Ez dio laundu bat ere. Bueno, hainbestean moldatu dira, 5 eta 12, Donostiarra, baita Bermeotarrak ere ondo. Hau izan daiteke Hondarribiaren momentua, Mikel, Hau izan daiteke Hondarribiaren momentua. 5 eta 12 Hondarribiarentzat, Donostiarrarentzat 5 eta 16, Urdaibai 5 eta 17, gero Getaria eta jarraian Orio. 3 segundo, ontzi bateko errenta Hondarribiak, Donostiarrari orain ebi, Urdaibai ere bira, baina ontzi batekin irten dira maniobratik. Orio 10.
Hogeita hamasei palat erdian, Estriborri eskatu. Urdaibai atera da oso ongi Ziabogatik. Eta luze hasiera oso ona egin du. Eta Donostiarra alderantzitz orain sufritzen ari da. ¡Sigue remando! ¡Sigue remando! ¡Sigue remando! Ligako 20 urtetan estropadarik 3 aukeratu behar banituzke antologikoenak. Bat, pasaden urtean hemen ikusi genuena, Santurtzi eta Hondarribiaren artean. Liga jokoan orduan ere, keragarri. ¡Una buena! Ea ba, lehen kale horretatik, nola moldatzen. Urdaibai, olatu hartuta begira, nola hurbildu den. Nola hurbildu den, Gou Bizkaia. Ze kaletatik dabiltzan. ¡Ahora, Iván! ¡Dale! ¡Vámonos! ¡Atrás! Kupidari gabe biak. Donostiarra sufritzen, bosteko galera orain. ¡Rema, rema! Haguna Urdaibairentzat da, horrela bukatu ezkero, Hondarribia puntu bakarra. Puntu bat. Berreskuratuko lioke. ¡Ahora, calle, dale! ¡Sí, vámonos! Nolatua. Orio amainuko galerarekin. ¡Bola larga, sigue el escape! Begira, Eta Hondarribia, etorri den, non dabilen. Metro gehiago indarko ditu Hondarribiak. Eta olatuaren norabidea hortik hobeto aprobetxatuko ote du. Ba, iruditzen zait, Amunarriz horretara joan dela. Hori ez dela deskuidoa. Ez, talen ere ikusi dugu, Zierben amugara joan da. Jabo, seguruen imugatik pasa eginda, baina guztie bilatu dute hori. Nivel eta nivel. Ez du bezkerik eskatzen, Amunarrizek. ¡Buena, chavales! Bueno, berriz ere 3 segundo ba. Urdaibai une batez hurbildu da. ¡Largo! ¡Cacho malo aquí! Ara, Ea orain. ¡Tira! Katxo malo esan du, Segundo bat. Bat edo bi. Segituan. Eta hemendik aurrera olatuak izango dituzte, luzeagoak. Palada gehiago, jotzeko moduko olatuak izango dituzte. ¡Bola larga, Simón! ¿Ves? Zer esan duen, olatu luzea orain hasiko zaio. ¡Epa! Hor kanpoan olatu hautxiagoa. ¡Ay, listos! Urdaibai eta Donostiarraren artean, segundu bakar bat izan da oraintxe arte, eta orain 2. Ea ba. 8 minutu terdi lanen hasi diren eskeroztik. Mundu bat falta da, jaun Andreo. Orio Bermeoko 40. ikurriña jokoan, Ibon. Orio amiltzen, Bai, Orio amiltzen. Orio orain Zierbena eta Getariaren kronoak hobetu ezenik. Olatua, Hori olatua zen. ¡Sigue hasta adentro! Argi hor olatu hartu du, Berriak eusten dio ba. ¡Largo! Eta orain bere babesgunean ere sartuko dira berdea. ¡Atrás! Urdaibai bira, Donostiarra Laura. ¡Atrás! Hemen dira ligako 3 indartsuena. ¡Listo con esta! ¡Listos! Ea orain Hondarribiak barruan aberiarik egiten duen, lehen Zierbena bezala. ¡Al suelo! Ea ba. Alan Bermeo, olatu, Hartu Keragarri hartu du bat. Bat lantza argi Bermeo. Eta bestea zuloan, Zaleak ere berotu dira ba. Ez du utzi, Mikel. Ez du utzi olatu hori. Arean dira. Ez du utzi olatu hori. Urdaibai segundo bateko errentarekin. Hemen Hondarribia orain. Olatu horrek eman dio puntua, abiadura puntua eta ez du. Karagarria eta jarraitzen du, Horrekin jarraitzen du. Ba. Horrekin jarraitzen du. Balitzaraino do olatu horrekin. Zer den, Ea Ziaboak. Ongi trabestuta bat. Eta bat aurretik hasi da Urdaibai. Orain Hondarribia, 3. Donostiarra. Irteran. 10-0 zazpi Bermeok. Hondarribiak 10-0 bederatzi, Donostiarrak 10 eta 12. Urdaibaik hori ongi libratu du. Eta orain dator hori jo. Hor da San Nikolas. Orantxe, hori otarrak. 24 segunduko atzerapenarekin lan erditan, 10 eta 31. Kaboren atzetik 7. Orio.
Bueno, brankaz hasi eta segundutxo bat Urdaibek Hondarribiari eta Donostiarra zazpira. Momentu kritikoa Donostiarrentzat. Orain artekoan bi une nabarmenduko dituzte. Hondarribiaren irteera eta Urdaibairen olatu hori. Bigarren luzearen amaiera. Olako olatu batek hartu eta ematen du olatuak olatu horrek ematen duenaz gain abiadura ematen dio. Gero eta atorren olatuari ere jotzeko. Bizi-biziri dago, bien arteko burruka. Atzean geratu dena Donostiarra da. Une honetan, gaurko laugarren kronoa, lehen txandako garailearen alitzateke, Zierbenaren. 36 paladan Hondarribia. Ara, Hondarribia jarri da Urdaiberen parea. ¡Atrás! Chavales, esta ola. Hay que darle, ¿listos? Ahora derecha. Orain azkarra godoa Hondarribia, Segundutxo bat. ¡Ay! ¡Ha pegado la de Dios aquí! ¡Hay que meterles allí un bote, Lehen ere, Hondarribiak horre egin du bere lana eta errentatxoa lortu du. Marreko orain txeskatu. ¡Pasa el equipo! Ze burruka hundia. Orain kirolari hauek doaz, Mikel, bala ero ari mautuz. Jo. Badakite, minutu batean estropada puskatzen bada, bandera. Eta ezin utzi. Gustura utziko harrauna eta pikuta da bialiko. Baina segi. Taligako azken asteburua da, denboraldi osoko lana dago hemen jokoan. Bien artean dago, liga honetako garailea. ¡Enorme! ¡El tercer argumento! ¡Y aurretik! Bi aurretik dio Amunarrize. 37 pala terdi, Urdaibai. Palada terdi gutxiago Hondarribia. ¡Esto sí! ¡Esto sí! ¡Atrás! Begira, bi patroiak bata besteari. Norgehiago garri-garri da. Amunarrize bagorrera begiratu, Aranberrik estrio horrera. ¡Ay! ¡Vamos! ¡Atrás! Orain abiadura berean doaz, zer gertaliteke olatu batek, zanbulu alditxar batek, bakarren baten erritmoa puskatzea. Eta gero maniobra erabaki horra izan daiteke. Eta maniobrako irteera hori gero. Largo! ¡Ay! ¡Atrás! Ara, bigarren segundo horrela. Dale, Irai! Une batez, eta orain berriz. Donostiarra ere egonkortu da, baina irutraineruko atzerapenarekin. Eta horio, 28 segundora. Laugarren kronoa une honetan Zierbenarena da. ¡No te pones! Ez geratzeko, karo. Digo, onbita zale, traineruaren prankari begiratzen. Zuritasunik ez baldin badago, ongi nabigatzen doan seinale. Orain bezala xepiak. Eta ea kokapenak, non diren, Iruditzen Mikel. Laro gehi metro. Orain Hondarribiak segiko lukela, horrela, abantean Baionaraino, eta besteak buelta hartzeko desiatzen daudela. Dudari gabe. Joera hori da, Brankaz Hondarribitarrak gehiago, gaurko estropan, Poparen Bermeotarrak gehiago. Bueno, beste dato bat, tartean Donostiarra dago, Donostiarra duen atzerapenarekin, mugimenduak ere libreago dituzte. Ea ba. Amunarriz bere mutilak animatzen. Ea ba. Hau ikus mina Jaun Andreo. ¡Vamos de acabar! Orain azkar Hondarribi, Urdaibai diskordator baita ere. Bueno, 100 metro pasatxo. ¡Sigue que nos vamos! ¡Sigue! ¡Bien! Arrastra 3, chupas que aboga! Ondatu handiko laur traineruaren brankan, era bat, Mikel, zere iridoi ere bai, Zentatuta. ¡Sartuta, terazka! Atera azkar. Zerra esan duen, atera azkar, 0 kalera joateko. 0 kalera joango da, berriro ere Hondarribi. Segundutxo batekin, Ja. Segundutxo bateko rentarekin berdea.
Horra beste. 15:41 Segin bientzat. azkarratera duen esponda, zabalera joateko. 15:41 bientzat. Orain Donostiarra. Atera zinek hor, 10 aborra libratu segundora, zinek. 15:51. Azkarratera da Urdaibai, Oso azkarratera da Urdaibai, ziabogatik. Bai, aurretik, aurretik sartuta. Oso azkarratera da. Hor dator Orillo. Egian, Don Saltxamendi, telefona eta pinganilloarekin. Angel Larrañagarekin, zodiak. Oriok 16 eta 16. Erne Urdaibaik 2 segundo hartu ditu Hondarribiaren aurretik. Beste bat, hirugarrena ere bai. Nola eman dion abisua Joseba Amunarrizek ezpondari. Azkarratera, zergatikan, zabal ateratzeko. Ea ba. Hirugarren segundua Urdaibaik Hondarribiari. 2-3, hor dago. Sigue hasta ahora. ¡Síguele! Hogeita meretzi pala da, olatu gainean. ¡Sigue hasta ahora! Txi oso bat hartu dio. Bai. Solo acabamos de final. ¡Pase! ¡Más! ¡Ey! ¡Síguele! Joera, berriro lau ere segundo. Mikel Joera, ziaboga hartu, baliza, Bizkorrago doa, gol Bizkaia. Olatu hartu du. Zeira olatuan. Argi Urdaibai. ¡Listo, Lasai! ¡Listos! ¡Rema! Ahora. Aran berri. Hondarribiaren branka ere bai. Minutu terdian, bi ontzia sartu. Orain Hondarribiak olatu. ¡Rema! Zugarrizko lehia dago hemen. Eta hurbiltzen ari dira. Eta ea ze kaletan diren, Ea ze kaletan dabiltzan. Hurbiltzen ari dira. Bueno, biak une honetan kalez kanpo. Biak kalez kanpo. Hondarribia asko errekuperatzen. Bai, baina Hondarribiak errekuperatu du Baborrera jo duenean. Orain biak kalez kanpo dabiltza. Ea epailea. Argi. Zeinek aldatu behar du norabidea. Berandu. Segundo bat. Ea zer. Ai. Baborrera bidaltzen. Estriborrera. Mugan ikusiko ditu. Biak. Eta kasu egin diote patroie. Hondarribia iruditzen, bai. Ea non da guden. Hori behar dugu jakin. Segundu bakar batera hurbildu dira berdea. Orain azkarrago Hondarribia dator, Bata. Baborrera beste estriborrera. Nora sartu da epailea? Ikaragarri sartu da. Ea non da biltzan. Parean, Jaun Andreo, Hondarribia branka aurretik sartuta. Bigarren kalean ditugu biak. Ikusi, norabidea, Ababorrera garbi Urdaibaik, pitin bat istriborrera Hondarribiak ere bai. Orain kontua da, gero, pentsatzen dut, Gorkaran berri Baborrera joko duela. Hondarribiak ia treneru berdi hartu dio, 380 metro. Zegora bera ondiak ikusten ari garen hemen. Segundu pare bat, berdeak aurretik kokatu dira. Hemen ditugu Jaun Andreo. Aurretik Hondarribia nabarmen. Bi segundo. Berriz ere. Habe gora berak hauek. Bai. Ez treneru bat hartu dio Hondarribia. 3 segundo bai. Eta orain bandera astindu du Horia Urdina. Bandera urdina Hondarribiari. Orain zuzendu beharra dauka. Naita naiez. Eta orain nola da Urdaibai? Orain txaldatu. Hor da Bermeo. Lau segundura joan da une batez diferentzia. Ikaragarria Jaun Andreo. Ez, Hondarribiak, Mikel. Ontzi bateko errenta, olatu ere bai orain Hondarribia. 4 segundo eder. Hor dira. Puntu bat errekuperatuko dio. Eta Bermeon bandera. 40. bandera. Berdentzat. Bai, Hondarribia. Bigarren. Bai, Bermeo Urdaibai. Hor berden posa.
Bihar erlojupeko estropada izango dugu, El Corte Inglés bandera. Handa Donostiarra, bai Donostiarra, eta Orio, estropadaren guaren erdikaldeti dator. Hortxe dator Orio, orain azalduko da zuen iruditan. Hor dira Etxegoienen agindutara. Hementxe, Orio azken txampan. Ez dut egun diztiatxoena izan gaurkoa, bai Orio. Eta Oskarren zierbenaren atzetik eta Eriarren aurretik. Ea pantailan datu zehatza jartzen dizkiguten. Eta Hondarribiak une batez ematen zuen aldapa handigia zuela. Eta azkenean lortu dute. Gaurko honetan puntu bat errekuperatu diote. Urdaibairi 2 puntuko koska orain bien artean. Hemen 3. kalean zeuden, biak. Hor, epaila nola sartu den, ara, epaileak? Ia astindu dio. Bai. Ia astindu dio, bala. Nola sartu den epailea, Bere presaka jardun behar horretan. Hor, ara, horren epailearen egusten dugu, lehenago izango zen hori. Oraintxe begira, hau ote daunea. Ea. Gainera, atorri zaio. Epailea azteko nire ustez berandu sartu da, lehenago atera behartu. Eta gero, hurbilegi. Arrisku handiak hartuta. Hortaz gain, iruditzen zait, Hondarribiari maniobra oso ongi atera zaiola, eta Urdaibaik ez duela asmatu, 2. kalera sartuta. 20, 27, 32, Hondarribiaren denbora, Urdaibaik 20, 23, 20, post eta 88ko diferentzia bien artean, Donostiara 2. 22, 4. Zierbena 34, gero 5. Getaria, 6. Orio, 7. Kabo, 8. Kaiku. Eta honen ostean Urdaibaik 206 puntu zelkapenean, gaur 11 puntu bildu dituelako, eta Hondarribiak 204, gaur 12 jaso dituelako, garaipena lortu eta gero hemen Bermeo. Beraz, 2 puntuko diferentzia Bermeotarren alde, eta bihar El Corte Inglés bandera erlojupeko formatoan jokatuko da. Bai playofferako prestatuta zegoena, eta baita ere El Corte Inglés bandera eta liga erabakiko duen estropada jokatzeko. Sailkapenean 5 eta 88, Hondarribiak Urdaibairi, Donostiarak azkenean galera handi xamarra, 22, eta hemen sailkapen nagusia. 206 puntu Urdaibaik, Hondarribiak 204, garaipen kopuruari dagokionez hor ez dagoia berdinketarik. Berdinketarik balego biak. Bai, berdinketa hori Hondarribiak hautsiko luke. Eta haien alde izango litzateke. Estropada gehien irabazitako taldea Hondarribia delako. Donostiarra 3. 182rekin, 4. Orio 174, gero Getaria, Zierbena begira, Kaikuren aurretik kokatu da 6. puntu bat gehiago, 8. Kabo, 9. eta 10. Ondarroa eta Santurtzi gaur estropada egin ez dutenak, parte hartu ez dutenak. Hemen Amunarriz eta Mikel Orbañanos, berehala Sara Gandara lankidearekin, eta sailkapenaren bekaldean Kabo dugu orain 8. Sara Gandara, aurrera! Bai, oso Amunarrizigo berri zaigu ontzira, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, az estropada, ze borroka Urdaibaita zeuen artean, Bai, liga guztian bezala, ez? Bai, jakin egun gure kasta eta gure arraunquetatzen manun gaur ginela omen, estropa mailan, ez? Eta bira, azkenen ikurrin etxe eman. Zer gertatu da, 4. luze horretan epaia sartu dela? Bai, ez, bakoitza biratzen dugu ze olatu hartu, non bilatuan lehen azkarren otzila juteko, eta bira, oso arrimatuta jungea, bai dela gila ez peligro ondilakin, pero bai dela gila gu oso ondo molatu gera olatu horietan, eta bira, aprobetxatu dugu azkeneko momentu estropa irabazteko. Aurkariaren etxean, aurkari zuzenaren etxean bandera irabazi, sailkapen nagusia hankaz gora jarri, biharko arlojupekoa izango da.
Zenbat osagai, ez da? Bai, asko. Bai, dela gila beraien gure itzen dira zizigutena, eta pixka bulta eman digula horreri, ez? Bai, posa ematen du, ikurriña irabaztea, kontxatik etorri ginen burua makurtutak, eta bira gaur ateri gara beste gerra bat ematea, beste post bat ematea gure zaleteoi eta gure herriari, eta bira, azkenean eman dugu. Nola ikuste duzu? Ligaren borroka hori, 2 puntura zaudete, bihar edozer gauza gertatu daiteke Ibaian. Bueno, edozein gauza pasalik ez, pero bueno, badakigu oso zaila dela, zatik igual beste bat sartu bat erditik ez, pero bueno, bihar saiatuko gara beste estropa txukun bat egiten, beste estropa bat aber 12 puntu konsegitzen dugu, eta hori konsegitzen badugu, aber hurbildik gauden liga hau irabazteko. Eskerrik asko, gozatu zoriona. Bale, mi esker. Joseba Amunarrizen posa oso gora beratxua izan baita, batipate azkenengo luzea. Azkenengo luzean denetarik ikusi du. Pentsa, Mikel, 4 segundo atzetik ibili dira, eta posta horretik bukatu dute, besteak beste horrek esan nahi du, Hondarribiak lan bikainetik eskerga egin duela. Eta horretaz gain, iruditzen zait, eta epailearena alde bat eta utzita, gero jorratuko dugu, Urdaibaik ez duela asmatu nire ustez, 3. kaletik aterata, ikaragarrizko leia. Poliki, datoz protagonistak sariak jasotzera, eta Orio lehenengoz hurbiltzen ikusten dugu, pentsatzen dut patroien zelkapenean, txapeldun dugun Etxegoien, saria jasotzera hurbiltzen ari dela. Gaur, Lazkano jaso ditu 12 puntu, Zierbenako patroiak, Gorka Aranberrik 11, Etxegoienek 10, eta gero Amunarriz 9 punturekin eta zelkapen nagusian, CaixaBank saria, jadanik Ander Etxegoienena da, matematikoki, bigarren Unaz Eitzagirre, ikusi diferentzia 151, Oriotarren patroiak eta Getariako Esperantza gidatzen duen Eitzagirrek, 115, biak Getariako semeak, eta 3. Gorka Aranberri dugu 109rekin, 4. tokian kokatu da Felix Duarte, Galiziarra, Kaboko patroia 102 punturekin. Eta orantxe, Oriotarrak hurbiltzen, eta komentatzen ari ginen, Ibon, nolako goraberak bigarren luzean, azken metrotan Urdaibaik eman du hor pausua, eta gero, 3. luzean berriz ere, Hondarribia poliki parekatu, eta azken maniobratik Bermeo irten, errentatxoa lortu, eta biak ematen zuen nahiko garbi hor hurbildu egingo zirela eta biak kalez kanpo, eta hori izan da Hondarribiaren momentua. Unea, hor jodu, eta hori iruditzen zait, Mikel, Urdaibaik ez duela asmatu kalez kanpo egon da. Alegia, bigarren kalera etorrita ez duela asmatu, iruditzen zait. Hori batetik, eta gero berriro zango dut, epailea iruditu zait. Berandu sartu dela, berandu egi, eta gero Urdaibairen kaltetan gehiegi arrimatu dela. Hor egin duen, Zodiakarekin egin duen maniobra hori, niri erradikalegia iruditu. Ez da epailearen errua, bere marinelarena, hain zuzen. Baina momentu batean, ia joer egin dute. Noiz, eta gainera, norabidea zuzendu dutenean. Epailea nire ustez, gaizki. Gaizki, epailea. Eta hau esan da, nabarmendu, lehen goratu dana. Hondarribia une batean 4 segundo atzetik egon dela, eta estropada bukatu duela, ia 6 segundoko abantailarekin luze bakarrean. Ofizio zaila da, patroiarena baina baita epailearena ere, Ibon. Bai. Bueno, aurten, Mikel, euren lanak horeipatu behar izan dugunean, nire ustez izan dugula, eta kontrakoa iruditzen zaigunean, errespetu osoz, esan beharreko. Batez ere gehiegi hurbildu delako, beharri gabe, ia gainera, torri da. Hemen zelkapen Urdaibai 206, Hondarribia 204, Donostiarrak 182, Gorka Aranberri, lideraren elastikoa jasotzera, hortxe da, azken estropada heldu eta errenta politarekin. Eta hau ikusten dugu mitartean, guazen gida batean Sara Gandararen gana, aurrera! Iker Zabalari galdetu nahi diogu nola ikusi dagoan gaurko estropada.
Bueno, ikusi do galduta, irabazita, eta gero azkanie, ez dakit nik, ze pasatu da hor, zodiakagaz ibili dira ize erdi joten, eta nik uste kalterako izan dela guretzako, bai, zorion du Ondarra biriri, kristulako buelta mondotxa, pasan domekatikona, eta espatak goien, bidar ikusiko dugu nor izango dan irabazlea, nik uste dut, renta politxe dako gule, eta gure lana inperko dugu, urten liga bermero ekarreko. Bai, bihar gainera Rojupeko eran jokatuko da, azken estropada hori? Bai, nik uste dut hori erabakize oso ona dauela hartun da, bakit espetakulontzako bastala, hainona, bai, klubak erabaki zauen hau lan eitia, kontralo bitxartez, eta nik uste dut erabaki ona dela, eta merezimendu oso eskibazko da horten liga irabazten dunak. Sorte hon beharko, Ike? Bale, eskerik asko. Hor dira bermeotarrak, lidertzan, 206 punturekin, Hondarribiak bi gutxiago 204. Biharkoa ez da brankaz branka izango, erlojupeko formatuan joango delako, baina izugarrizko burruka izango dugu Ibon. Beldurtzekoa, eta 2 puntu abantaila txikia da, eta alaxe da txikia, diru izan bermenen txikia da, baina tartean, untziren batek sartu beharko luke, eta hori ez da erreza izango. Gaur bintzat, Mikel, zoragarria ikusi dugu. Zoragarria, azkeneko zera hori, azkeneko luze hori batez ere, eta zer esango du, azkenean, Hondarribiak 8. bandera jasoko duela. Hortxari dira hurbiltzen, Hondarribiarrak. Eta bandera jasoko dute, eta seguruenik hori izango da gaurko emanaldian eskeniko dizugun azken irudia. Kontxako arantza atera ez dakit, baina... Beste kontxa bakarra da, eta orain Bermeon irabazte haientzat, esan digu berak, Hondarribian haiek eramantzutela bandera Bermeotarrek, eta kasu hontan, txamponaren beste aurpegiare bai, ezta? Estropada unerik zailenean zutenean, 4 segundu atzetik nola ibili diren, Urdaibei poparean hau eta bestea, tanba, Tera egin dira gaurrera hauek, onik. Agintarien ontzian txapelarekin hortxe da. Eta hiruak eta bestelakoak bildu. Eta Aritza Baroa alkatearen eskutik jasoko du. Amunarrizek. Halako batean, beste konpromiso guztiak bete eta gero. Bermeoko 40. ikurrina, Hondarribiak hemen 5. aldiz irabazia. Palmaresean goian horio da, 9 garaipenekin. Gero Urdaibei 5 ditu, San Pedrok 4, eta hor tartean 5ekin kokatuko da Hondarribia. Hortxe da, banderarekin, Joseba Amunarriz. Zeirribarre, Amunarriz. Gainera aurkari zuzenaren etxean irabazteak beti du. Zera erantzitik, Mikel Poz erantzitik, duzu ere eman dio. Zorionak, Hondarribitarrei. Halaxe da, irudi honekin Jaun Andreok, amaitutzat emango dugu gure emanaldia, emanaldi mamitsua, emakumeen playoffean errenta Tolosaldeak hartu du. Gizonezkoen playoffean izugarrizko lana ikusi dugu Lekitxarraren aldetik, erakustaldia 2. San Bertolameu kokatu da. Bihar izango da, egun erabaki horra hauentzat ere. Eta bandera, Bermeoko bandera, Hondarribiak irabazi du, liga 2 puntuotan dago, eta hori dena bihar argituko da Portugaleten. Bihar arte, Mikel, bihar arte, ez dago goiago eskatzerik. Agur Saragandara, agur ikusentzule zareten guztioi, gora trainero estropadak, eta ondo bizi!